Arratsalde on guztiei. 2025ko ekainaren 8an ekitaldi garrantzitsua ospatuko dugu Ezkio itsasoan. Gipuzkoako eskola txikien festa, alegia. Gaurkoan festarako aukeratutako logoa aurkeztuko dizuegu. Mirian Otamendik sortu du, eta gaurtik aurrera txoko guztietara zabalduko dugu guztian artean. Eskerrik asko guztiei aurkezpenera hurbiltzagatik. Gozatu. Zer jatorkizu helburua? Nahi igual pixkat arbola baten antza dauke, bai. Hemen dauke enborra eta hemen ostok bezala. Zuetzizu behar edo ostoat. Eta hemen ingurun ote geola, porque nik pixkat hartze jot pinun antza eta hemendik badaude batzuk. Honerantzeko zuaitzak eta erotzen dira hemen ingurun. Kolore diferentetako makil batzuk. Kolore diferentetako ostok edo... ezakit. Bai, hauek abidez patata prajitu batzuk ematen. Belarra... A ver... Eske baita segun nondik behituta. Porque hemendik ematen da triangelu batzu kola bezala. Bi hauek nahi patata frijitu. Nahi honek esku bat, hau behatzak dira. Haue patata frijituk, edo bestela dena kontuan hartuta osto bat. Patata frijituk eta osto bat. Osto bat. A ver. Eske, patata frijituk ematute. A ver, eske... formagatik osto bat. Eta esku bat, como hola. Osto bat eta esku bat, baina baita, eske barruko patata frijituk ematute. Hauek, eta gero hauek koloretako baita. Eta zuetz bat. Baita, aritzuak bezala. Baina bestela. Bai, patata frijituk. Lorre bat? Ez dakit. Alderantziz ematen du pinu bat baina. Pinu bat? Kolore diferentetako. Da, hola. Hola da? Bai. Lore bat. Fletxa bat beraka. Lore bat, fletxa bat. Alda izan pinu bat, bai. Izaten bada, hola, bai, baina. Hola da. Fletxa bat. Baina, hola pinu bat.
Eta hola nik lore bat. Eta hau, hobela. Lanik fletxa bat beraka edo koloretan. Nik igual bai fletxa edo bezala, baina lore bat ikusten dut. Dientea. Hortza, dientea, hortza, Palmera bat. palmera bat, O helado bat. Zuaitze. Nik ikusten dut helado bat. Nik pizza bat. Nik pizza bat. Palme. Pues nik ikusten dut pizza barbakoa. Nik hau. Arroza. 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 Patata frijitu. a ber, erakutsi. Arbola. Chokolatea. Esto nahi baita zuaitze. Zuaitzan sagarrak. Eskolaren irudia. Haritz hosto baten geometrizaziotik sortu da. Haur talde batek, esan bezala, haritz hostoaren irudia zuten buruan, eskolatik egindako hainbat irteeretan ikasi eta ikusitakoaren isla gisa. Gainera, eskolako parkeak kokatuta dagoen eremuan, hau baino lehen, haritz bat ba omen zen. Haritz geometriko honek era berean, bata bestearen segidan kokatzen diren beso zabalduak besarkada bailitzan irudikatzen ditu, babesgune bat sortuaz. Kolore, forma eta tamaina ezberdinek aniztasuna irudikatzea dute helburu. Ezkio itsaso 2025 eskola txikiak bizirik. Gure eskolak aurten 10 urte. Denbora honetan ikasi, sentitu, bizi eta lortutakoa praktikan jarriz, 2025ko ekainaren 8an, herria elkartu eta indarrak batuz, ospa dezagun guztiok eskola txikien festa.